danontzako moduko, danontzako gozagarri eta ondo pasatzeko. Ume gazte, guraso eta heldu. Neska zeinuti, gizon zein emakume. Horrexeatik garaien garaiko, eta bakoitzek aldo modun eta nahi do modun, guztiok elkar errespetatuz, goza ditzagon mano batera aurtengo festak ere. Ose, horako zote esantzen, ose zote zuen. Estelari guatxo ziok, jende que casa ondik ezipiten da pregoian.